Eta urte hortan egin zuen debuta Aimarre, baina handik 4-5 astera, apirilekoa. Baita bere debuta, Lekonberriko Jaian Jai pilotalekuan, apirilean egin zuen debuta urte berean Olaizola. Beraz, veteranoagoa, lehen debutatua Pablo, eta horregatik gorriz. Bueno, orain iragarkia berehala gatoz berriz ere Bizkaia pilotalekutik. Hortxe agindua eta hortxe dira bi epaile bizkaitarrak. 3 pilotari bizkaitar eta nafar bat. Pabloren azkeneko partida pilotari profesional gisa. Mikel Urrutiko etxea izanen du gaur atzelari Pablok eta aurkari Aimar eta Mikel Larunbe. Ari zaizkigu behar diren esplikazioak ematen. Epaile Andrearen izena, epaile Jaunaren izena. Bota txapan eska. Hasi dadila. Funtzioa. Ez baduzu txapa botatzen. Ez da hasiko hau. Urdina. Aurreneko sakea Aimarrentzat beraz. Bueno, da ze tankera, Josetxo, partiduari. berriz ere bostekoa. Neri partida urdina iruditzen zaiz. Neire, baina bakizu jende beti. Pablo, nahi georke errin bate baino gehiago esan dit. Pablon despedida eta ez dituk Aimar da hor zea odole aitea juten utzi ingozo eta nik esan dieten nahi. Besteatu uste albaldi madu irabaziko dik. Ez kungo bromatan Aimar. Aimar da bestea ere ez. Azkeneko eunen albaldin bada irabazi eta hartaka urrungo urtetan zer esanik etzauke. Hori herrian galdetu baldin badizute edo esan badizute jakinen dute Azkoitin hori. Gero aldakeletan da zenbat aldiz aguantatu behar izaten den. Azkeneko partidan ere irabazi egin. Erretiratu nintzen eunen irabazi. Ordu nire irabazi. Zuek ez dezue bate jokatzen da. Zuzue deustako balio. Broma hori beti izatea. Hori ez zentzuteago behizaten da. Bueno, aurreneko sake ateratzeko prest dago. Bikote urdina, pilota bereizia baitute eta probatzen ari da Pablo Urrutiko etxearek. Josetxo. Bai. Eta lehen aipatu duzu hemen da gure ondoan Paco Genovés bitzengo ditugu berarekin. Buenas tardes, Paco. Muy buenas tardes. Me comentabas que has venido esta mañana a coger el coche, venir, pero que merece la pena, ¿no? Sí, hombre. La pelota creo que es universal, no tiene magia. Y a mí me encanta, ¿no? Y a mis hijos también que me han acompañado. Y hacerle todos los honores a Pablito, que se lo merece. Tenemos mucho en común. Él suele venir mucho, pero sobre todo que es una maravilla la pelota. Me comentabas además que mañana tienes boda, o sea que... Pero la pelota es preciso. Mañana, si llego tarde a la iglesia, pues yo el convite. Es que disfrutes. Muy bien, gracias. Hortxe da Paco beti bezin, umoretsu. Pietaria handia, Paco Genovés. Bueno, hasi zaigu. Pabloren azkeneko partida. Disfrutatu, denok. Aurreneko abalitzo be, guretzat. Baina azkeneko haumen da eta ernegongo gara. Bueno, aurreneko tantoa. Aimarrek atera. Jokoan utzi nahi izan du, baina bi eta huts urduri jokin.
Ez da pentsatzen urduri gongo garen, nik uste egun hauek bezin garrantzitsuek izan ditula. Garrantzitsuagoak izan ditu, baina hau berezia du, Hau berezia du. Baina aurkariek oso parejo ona dauke aurka, eta Aimar dauke aurka, eta... Olaizolak eta Larunbek bi, Pablok eta Urrutik baterez oraindik. Atzera. Aimarrek Urrutirekin jokatu zuen txapelketa osoa, binakako txapelketa eder eta luzea. Txapela lortu arte eta ezagunak ditu bere doai eta bertute guztiak, baina akatsen bat baldin badu, ura ere ezaguna izanen du Aimarrek. Bai, hori... Ezkerrez, Mikel Larunbe, ezkerrez aixe mugitzen du pilota. Oso ondo. Atzetik aurrera, Mikel. Ez da Oizki. Beste Mikel, Urruti. Larunbe. Zazpitik zazpirabiak. Bai, eta gero... bigargo txapelketa esango nuke atzelari fokatu zuen txapelketa Urrutik momentu hartan zegoen bezala eta aurreko ondoren ikusi dizkon partidu batzuk eta ez zat iruditzen momentu honetan hain joku maila ondin dagoenik, parejatare ikusi tokatu zat ikustea eta kosta ikezaio pelota mogitzea, behar bada lauterdirako ore igual prestatzen nahiko delako buru belarri. Hori esan behar nizun, baina binakako txapela jaso, irabazi, jaso baino beki, jaso ondoren, erakutsi zigun, aurrelari bezala ere, erakutsi zigun maila ikusgarri ura, ez dauka orain. Ez, eta udaran ez du egia da geldirik egon dela eskutako minak eta bat eta beste, eta orain arrazoia zuk aipatu duzun hori izan daiteke, Baina udaran ez dugu ikusi Urruti, aurreko Urruti haure, ia udara guztin esango nizuke. Partiaren batean, bai, baino, bai, ez... Orokorren, Ez hori da, bai, badenator zurekin. Ongi bihurritu, jaso Aimarrek, pilota garbia Urrutirentzat, eskuinez oso luze ederki, ezkerrez, bederatzi terditik Larunbe, berandu iritsi da Pablo. Bai, oso bera, erorin zaio gaina pelota ezinezkoa zu. Bai, eta gero Larunbek utzi pelota gutxi ingo dio, Galdu igual ingo du, baina utzi oso gutxi Josetxo. Zezu, nola libratzen dion eskerrez jotzen dueni. Eta gero Larunbei, ne iruditzezat, gorriek bien arten derrigortu oso gutxiken ingo dutela. Ondo, eskubiz, bizi. Larunbe, ongi egillo, bizi xamar bai, baina... Soka manoz, Galdak auzkoak. Baina aurreratu, Atera, Jaso. Ze pelota atea duen. Horra bilda de ikaragarria, hor beso bilduan, Atea duen. Hor aukera Aimarrek. Ederra. Ze kanto egin duen. Txigitu. Ze kanto egin duen. Hori egin eta esan bartzai honek bari Garapatzak. 3-1. Kantuan ari aldira artekariak. Bai, ari, Urdin ariko dira, ez? Bita batekin gorria izien. Bai, Iruta batekin behar bada berze urdindu ingo zan, baina urdin. Ez da izan, eri utxean partida hau Urdin kantatzeko iruditzen zitzaidan, baina... Ez da, gutxitan entzuten da Aimar tanto bat atzetik eta partidu aurretik eta dirue bere kontra. Larunbe. Eskuinka da Dotorea, altura aprobetxatuz, ongi bideratua pilota ezker paretan sartu eta tantoa lortu. 4-1. Oain arte inungo aukeraik ez du izan Pablok, aire sartzeko, bat berdadear, bat sartu da geizki Urruti Samar. Olaizola pilotaren zain, atzo Olaizolak eta Zabalak partida gogorra egin zuten.
Urrutiko Etxea eta Aretxabaletaren aurka. Partia gorra, Partidu gorra, bai, eta Eta ona, partia ona. Ona partidu. Txokoan ongi ezin, ez du poterik egin. Ez, maten zuen ailatuko zala, baina oso ondo egin du, eta Ez du ia poterik ere egin. bere hor paradita, betidaniko paradita hori, oso hor neurri oso ondo hartu Oso izan zehatza da jokaldi Oso horretan. zehatza da. Oso zehatza. Ongi abiatu da Aimar, ematen zuen, harina baita, jaso zezakela, baina ez du ia poterik egin. Pilota aldatu nahi dute, aprobetxatu egingo dugu, minutu erdiko tartea iragarkia. 2-4, bigarrena baitzen hori, gorrientzat, Pablok ezkerra irez txokoan goxo egin duen hori. Pilota aldatu, hemen da berriztarra, Berasaluze bigarrena. Txarra sakea. Keinu. Sartu intzaio paretan. Ongi atera duala ere. Ondo. Oso ondo larunbe. Hasiera bikaine eman dio, Zazpi jerditik. Galdaka Oztarra, Zaratamokoak ezkerrez. Bikain. Neik du, pelota ikaragarri zaila atea du. Arrapatzak hori. Botea, ze gantxo, botea. Nola kurutzatu zein darreman. Josetxo, Bai, nahi duzunean, Xabi. eta artista handi bat agur esateko, hemen beste artista handi bat, Arratsaldeon Panpila duz. Arratsaldeon. Bueno, Paulok ere askotan esan du, zure jokua ikusi ikasizula, eta Bai, momentu hona baditu pastuak, ni Eibarren egokatzen nuela ikan, Pablito txikia zaun, beti nerekin gurekin zan, baina nik ikasten diotan ezea gantxoak eta hor eskailera azpian Eibarreko frontoian, da oroitzapen ederrak bai. eta ondo ikasizun, Bai, doike berare hartakoa zen, Pablito artista zen, maitezun, pilota errotik, eta uste dute ofizio hortan ere maite izan berdena hainitz. Eta gaur ikusi da bere jokoa guzia, bere maizutasunez egin duela, eta bai, ongi ikasi eta orako pilotari asko begintuzke. Ikustekoa nola dagoen Bizkaia pelotalekoa goiti bera beteta, oraintxe Pablok tanto bat egin du eta ze burrun bat. Ba, ikaragia da nire, gure iparretik etorri gira hor lagun batzuk, baina hori ez ginun utzi nahi eta uste dut gaurko partidua azkenekoa izain dela, denek ere pixkoat bihotza nehar mutur batekin dagoela eta uste dut artista handi bat joango dela pilotatik. Eskerrik askota gozatu, Panpila. Esker zueri. Hortxe da Panpila dutxe. Ezkaingo artista, bera ere. 3-5. Hirugarren hori ere txokoan egina dotore. Oin gaztek eta Panpiltzuten ikusiko, baina Eibarren da eskubiz gantxu iten zuen. Hori jokaldi hori ez da ikusten, baina honek egiten zuen. Jantxa erdin sartu eta eskerre sartu eren eskubiz, eta gantxue igual eskubitik eskubira. Bai. Baina, bai. Ez sota, mano, ez. Ez. Soa goitik sartuta, eskerrez bezala, baina eskubiz. Igual, esker gantxo sartzen din bezala, baina... Zokoan ere indarra hori sartzen zuen, pilota. Errotik herria sartu ederki atzeratu hemen da zazpik erdian Aimar, azpian Pablo, ez du eskutatu, bera nahi bezala. Herria sartu, hemen dator Larunbe. Eutxi. Ondo, eta zaila eman du. Errotiko Etxea, tartera jaitsi, jaso Aimarrek, zabalean, Aiatzen da. Hau ere bai. Jendea txoratzen. Eta bukatu, Pablo. 4-5. Haze lanak egin dituzten Larunbek eta Aimarrek, Bai. Eta zailek eman dituzte eta bukaera zoragarri eta begira, frontoia, Eta txaloka. Mikel Larunberen nade polita. Hankaz gora, bera eserita zegoen lurrean, beraz,
hankaz gora bota ez, baina astindu ederra eman dio argazkilari bati, pilota zailura altxatzerakoan, eta gero tantoa bukatu denean, barkamen eske edo inguratu egin zaio benepen jakitera amini bazuen edo. Hortxe bukatu da. Dotore bukatu du tantoa. Pablo Berasaluzek 4-5. Bueno, prestal gara berriz bai. Sakea Pablorena da. Berotu da. Urrutiko etxare pixka bat, tanto honetan. Bai, tanto multi eta politxu izan da. Larunbe. Ondo, erantzun ona. Erki, Urruti zazpigarnetik, toki berean, Larunbe, altura aikorik gabe oraingoan. Urruti, ezkerrez, Larunbe, aixe. Hori aprobetxatu behar da, atzetik aurrera. Ondo, gurutzatu dior, Urruti beti aire hor defensa ikaragarri dute. Konfiantza, nola joaten den aurrera, Esaten du, zertarako, jeitsi 8. kuadrora. Olaizola, Pablo Villa, eta bukatu. Ondo fundila, emarrak estio kendu eta gero bai gurutzatu ere, Bai neurri ondo harture, Etzen Urruti lurreko txapa. Bosna. Txapa hori aurkitu uzkeo Josetxo hor, mine horretia. Eta Bizkaia pilotalekua. Da Berasaluze bigarrena goleaz ezkerrez txokoan utzi aixe iritsi Aimar luzean eta barruen jaso Urrutiko etxak eman dio goleaz Aimar luze berriz ere uste haue Mikel uste haue 6-5. Bueno, ongi ari dira pilotan, tanto ikusgarriak, jokatu diren erdiak benepein, eta hori asko da. Ez da pilotakada askorik, neika tanto jokatuak, eta 150 bat edo joko zituzten orain arte, baina ongi bukatuak eta politiak bai, tanto batzuk, Olaizola baditu 3 eginak, Pablok 4. Eta Urrutik ere 2. Ez da normala izaten, Ez baita atzelari normala, baina atzelari bat, tamaina honetan markagailua eta 2 tanto egina atzelaria. Bai, atzelari desberdina da. Zate ona. Ezkerrez, Larunbe, potean, txokoan, zaila zen hor, eta kanpora. Bai, oso pareta hori. Bai, hain ondo utzita, hain frontisen kontra utzita, ez daukezu beste aukerarik, ez daukezu ia besoa luzatzeko tokikian ez daukazu, eta hain ondo utzi, hain justu, bipare eta indarra desente sartu dio, eta hor gerria sartu eta atzeratzen hasi ezkero, aurkaria pasatzea oso zaila da, aurkaria batez ere Urrutiko txaldima da, airez eta duen jokoa kontuan izan da. Zazpi Berasaluzek eta Urrutik, 5 Olaizolak eta Larunbek. Ezkerrez,
Zoragarri. Antxoa, ez da txarra, bildu, bolea sartuko da Pablo, txokoan utzi, gainean da Larunbe, Gerria sartu atzera, ongi, Paretan eta kontra, tantoa Larunbek. Paretan pegatu egun da pelota, Tanto ona. Txasita pareta barrun ematen zuen. Paretan bestaldetik ari, Bestaldetik zioan hori. Ederki, Larunbe, 6 eta 7. Ondo ailatu, ondo ikusi. Gero, paretan pegatu, zinatea. Olaizola, lauterdian egin potea, Goitik ongi sake ona da, Mikelek zabaldu nahita, ezkerra ideak entzeko. Olaizola geztu bat ere ongi jo. Larunbe, 8. Zer egin. Sotamano ona, bikaina. Pablo Villa, gantxoa bikaina. 8 eta 6. Hor neurri hortan geratu ezin da. Zauko esku defenditzek inundik, Pablo hor neurri horietan sartzen da nien. Marrak oso ondo aurkitzen ditu eta beste aurrelari eria ezinezkoa egiten zaio. Hori esaten ari zaio Aimar orain Urrutiri eta Pablo hori ere. Hau gurea zan, pilota hau gurea da, eta orduan konturatu da Pablo eta beste askatu dio epaileari. Bueno, horrekin ondo aizien, Ondo aibazea. 8 eta 6. Pablo eta Urruti aurretik. Hemen da Bizkaitarra. Bueno, 3 dira Bizkaitarrak partida honetan. Sotamanoz hain ederki erantzun duen hori, Nafar bakarra. Ezkerrez, Larunbe. Bueno, pixkanaka zuen nagusitasun hori, Josetxo. Aigia, berdintzen pixkana kostatzen nahi da, 8. altura hundiz. Ezkerreratu egin zaio asko gainera, baina ongi atera du Larunbek. Eta iztoa zen, Bai, oso iztoa. Gerria sartu, Larunbe geutxi, Pablo Keinu. Larunbe ezkerrez, kenai hemendik esan dio Urrutiri. Oso ondo itzi dio baina. Oengoa ez. Baita. Eutxi. Baita, oengoa ere. Zabalean dezala, pilotaleku osoak ikusi dio. Gero ez du probetxo ondiegirik atera Aimarrek. Sotamano ona berriz ere, hemen dator Larunbe. 7 erditik. Urruti, Pablo. A ver, Aimarrek. Oaine, Pablo. Eskeneko partidu da, baina jolas gehitxo, Ondo, bi atzelari oso ondo aidio. Sotamano Zurrutiko etxea, Villa, Aimar, Keinu, Larunbe. Eta kanpora. Oso kantxa herrien, eta 7 eta tantoare orokorren oso traketza izan jokatzen, Dejada eta biunaiek, pelota makal. Laizterkaldi batzuk izan ditu tantoaren aseran eta ez daginik ez ote den nekatu. Behar baino gehiago tanto honetan. Beraz, esertzea, elitzaioke bate gaizki etorriko. Inguratu Beñepein, inguratuko da, Ultragoskara, besterik ez bada. Eta aprobetxatu eginen dugu guk. Badugu minutu erdiko beste tartetxo bat egin beharra egin dezagun. Ez aztu, Olaizolak eta Larunbek 7, Berasaluzek eta Urrutiko etxeak 8. 7 eta 8. Ikus ezagun azkeneko tantoaren bukaera. Pablo errastik esan duen bezala oso zabaldua zegoen eta hor
zehatz ikaragarria behar duzu izan bestela pilota kanpora. Kurutzatu dezu momentuen pixkat, frontuze ikutu duni, ja pelota bi kanpora bidali da. Lagunen bat ari zaigu, mezuak eta bidaliz aldezka, Genovesi buruz. Genovez izena herritik, bere sorterritik datorkio, izango ikia Genovez herrikoa baita. Cabanes du abizena, Paco, eta Julian Retegiren urte berekoa da. Hilabete pare bat gazteagoa Julian baino. Hau oker ezpanagoa abendukoa da. 1954ko abendukoa eta Julian urrikoa. Hilabete honetan ditu urteak. Julian Retegi handiak urriaren 10ean. Antxona. Ongi bildu du. Ederki, Larunbe. Baita, beste ere. Hau ere bai, zenbat garren sotamanoa du. Zenbat garrena. Zein ondo jotzen du, Herria sartu, ezkerreratu. Ordoa, Pablo. Ez gainera atera zaio. Bai, ezkerpareta hor ikutu du. Asko barneratzen da pilota. Bai, frontize jo aurretikan. Gainera... Nahikoa indu, ze pelota eman duen hori ez. Arrabatzak hori. Hori ez, ze tanto sartu dion. Bederatzi eta 8. Aurreatu inda, pelota airez bilatu nahi hortan, eta gero ja tanto bere eskutan utzi dio Aimarri. Horre toki txarra zuen, beste dozein kolpe defenditzeko ere, toki txarrean zegoen hortarako. Bai, ederki aprobetsatu besteak ere, Bederatzi orain Olaizolak eta Larunbek. Partida polita eta berdin samar doakigu. Berdin samar ez, oso berdin, orain arte. Ederra, ezker gantxa. Olaizolak atera. Larunbe eskuinez. Urruti. Tanto bat bera ere galdua, eta pelota ematen, Gaina pelota libratu, ezker eskubi libratu, Eutsi. Eta ikara ezaia, tearu baina. Baina bai, noa jundan, Sotamanun bile noaino jundan, Berriz ere bai, Lauterritik Herriz eta hor indar asko egin behar da, Ematen du konfiantza. 8. Mikel Urrutiko etxea atzera laizterka etorri eta Olaizolaren errematea kendu. Ez da gauza erresa hori. 7. Larunbe, ederki. Emaio, atzetik aurrera. Sotamanoz berriz. Nola pasa? Ezin eskoa. Hor eskarparetan sartzen pegatu, Hau ere bai. Eskutan pinturra handik ez dauke bintzat, Eskutatik arazokin debili dala, baina... Ezkerrean izan zituen arazoak. Ondo. Nola usten dion, Pelota zail ezan, ikutute. Eskerparetan askarratea zaio eta alare zein ondo. Ze tanto. Ederra, Larunbe! Ze tanto egin duen, Josetxo. 10 eta 8. Oartu da, Larunbe, ez dela pasa beharrik. Ze tanto egin duen, neuri eman dit txaloiteko gogoa, Bazen zuloa. Hemen ez digute utziko. Baina zuloa, zergatik ez? Bazen zuloa, baina zuloa ederki aprobetsatu du Mikel Larunbe gazteak. Oso ona, tantoa egin duen. Zoragarri, Ikusgarria Larunberen kantoa zabaleko mutur horretan egindako dejada. Eta partiduare bai, Latza. Bikain ari dira. Pilota bakar bat galdu gabe daude bi atzelariak. Eta tantoak eginda daude biak, Bi egin ditu Urrutik eta 3 Larunbek. Urrutiko etxea.
Hemen da Mikel Arunbe, 8garrenetik. Eman, egite maitio gainera, ez da, garrestasuna hundirik Pablok, Atea ite zaio eskutik eta eskerrez begira, nun. Jaso, hor da, Larunbe eskatu eta bihurritu. Golea, zezin. Indartxu zetorkion, eta batez ere oso kerka zetorkion. Eta gero beha bukatzea junda, erik uster goiti bera motxen nahi zula. Zegoen zulo bakarra aprobetsatu nahi izan du. Bueno, behartutako okerra, baina hause jarriko genioke oker bakarra orain arte urrutiko etxean. Okerra izan da, bera tantu bukatzea junda, eta hor goiti bera nola jundan, eta ez du eskun ondo sartu. Unbasane pelota frontu izen jartzea errez jarriko zuen. Naika garrena izan da hori urdinez atera diren Olaizola eta Larunberentzat. Ordu, aukera. Sartu, Zabal aldera datorkio Larunberi, eutxi, oso ongi, Gauza asko egiten ditu Pablo Gongi, baina veterano guzie bezala, atzelari ere eginduak eman, baita ere, Beti izan dizut itzaie, oso nahi izan da beti Pablo. Akullua ongi erabiltzen du. Zabaldu indartxu, ederki, indarra sortu dio, Bai, pelotare aukeran utzirio Aimarrek, Aukera ederra zen, eta ez du alperrik galdu. 9-11. San Miguel egunez jokin, oinatin bazen jaialdi politia jokatzeko azkenean batere gabe geratu ginen, bi lauterdiko zeuden iragarrita aseran, bat Jaka Elezkanoren aurka eta bestea Jaunarena Mendizabal hirugarren aurka, eta Elezkano gaurrena utzi beharra eskutako minak edo, eta gero zain austuraren bat edo zerbait izan zuen Mendizabal hirugarrenak, eta partida hori ere bera, eta jaialdirik gabe geratu ginen joatin. Pixka bat harri-garri, harri-garria, olakoa gertatzen denean, beste partiaren bat, binakako bat ere gero iragarri baitzuten, baina azkenean, jaialdirik gabe. Eta orain, Jaunarenak eta Jakak jokatu beharko dute Agurainen. Hori da, aste arten ustez jokatzen dutela. Urriaren 4a. Eta hortik aterako da lauterdiko 12. pilotaria. Partida horretan irabazle ateratzen denak Irribarria izanen du aurkari Bergaran, okerrezpanago. Urrengo astean, ostiralean, jai da, hemen Gipuzkoan, Bizkaian eta Araban, jai eguna da. Eta arratsaldez jarri dute jaialdia, Bergarako jaialdi hori. Ostiral arratsaldez. Gero igandean, urriaren 8an, Untoria Victorren aurka, ederki, 10-11. Hor zulon min askoekin nahi zaio, Eta horrela segeratuko zaigu hasita lauterdiko hau. Eta urrengo astean, final laurdenetako ligaskak martxan. 14an eta 15an. Eta 16an. 15 da, okerezpanago igandea, ez larun bata. Izanen da, 15 larun bata hori da. Beraz, ostiralean hasiko da segurazki final laurdenetako ligaskak. Ligaskak, bi multzo baitira, bi ligaska. Pablo Gatera goitik luzea, bolea, Zaimar, ezin eskutatu. Eskutatu dio. Hala ere uste nuen sartuko zela, Pablo. Oso paretan sartu zaio, indar gutxikin zan bolea. Indartzu izan bazan, igual aukera gehiago mango zion, baina
Urruti. Ezkerrez Larunbe, zaila, atera, zabaldu. Ondo atera, bai. Nota zaile, Aireak endu enepein. Eskatu, Larunbek berriz, beso bilduan hor, ongi atera du, 5. kuadroan jarri. Pilotaka da ona, Urrutirena. Ordoa Pablo. Orain ere ezin sartu, orain bai, ezkerparetari itxatxia. Eskerka da jodu. Orain bai, ezkerparetari itxatxia. Ia 9 kuadron, nun jarri duen da, pelota lurre ikutu duen. Larunbe partida handia ari da egiten, Ikaragarria da iten partidu. 12 eta 10. Ikaragarria da partida. Eta zenbakiei begiratuko diegu, gero ere, baina tanto eginak ari da pilatzen Mikel Larunbe. 12 eta 10, ikustagun berriz, ezkerka da bikain hori. Urrutik ezin atera bai, baina pilota zabalduz, kanpora. Bueno, atxeden aldia dute eta atxeden aldia aprobetsatu eginen dugu guk ere, bere alagatoz. Bilboko Bizkaia pilotaleko eder honetatik. Amabi eta 10, Pablo, atxeden aldia aprobetsatu egin du aldageletara sartzeko. Iloaren batek edo eskatuazion lehendik eskumuturrekoren bat eta eman dio eta berriak jarrita atera da. Hori garai batean Fernando Arretxe handiak egiten zuen, baina ez eskumuturrekoekin, kamisetarekin baizik. Gogoan izanen duzu mundu mailan oso ezaguna den marka batekin jantzi zirenean pilotariak, baziren kamiseta batzuk, azkenean izerdiarekin da pisua handia hartzen zutenak, eta Fernando partida erdian aldatu egiten zuen. Baina horrelako gauza txapeldunari utzi behar zaizkio, ez? Gaura izan zen txapeldun. Denean izan zen txapeldun Fernando. Buruz buru bi aldiz. Binaka ere bai, behin baino gehiagotan. Eta Lauterdian ere bai. Nagoreri irabazizion finalean, Fernando. Aixe gainera. Eta bite zortzio, horrelako demat, okerez panagoa. Ondo, oso ondo jotxi dio, ondo atea du, baina. Ez da atzelari askorik ba. Txapeldun Lauterdian. Eta horietako bat Arretxe, Errasti ere bai iaia, baina finalean geratu zen Errasti. Eugirekin, okerez panago, ez? Finala. Iritsiko alda, bai? Erdira naita aze luzatua eman dion bere gorputzari, luzea dela baina emaiok Mikel, gora! Hori dugorik! Txokoan ezin Aimarrek, 11 eta 12. Ezin aurrekalde oso hori estali. Oso lan hona indu, oain dune Larunbek, Eta horixe eskertzera inguratu zaio Aimar, oso ongi, baina nik ez zinuen badena aurrekalde hori dena. Ez gero hor Pablo neurri hortan, beti izan da. Oso gutxitan ekibokatzen da. Beti izan da bukatzailea, baina hola. Eta gaur Aimarrek esan digun bezala, Xabi Anduezari esan digun bezala, azken ordura arte ezkutatu egiten du bere asmoa, pilota gorde egiten du. Eta joera berean uzten dizu hortxe edo zabaldu egiten dizu. 11 eta 12. Hor ditugu Pedro García eta Hortuzar jauna. Eta Urkulu jauna ere ikusi dugu orgoian. Hemen begi bistan ez da eri orain, baina... Bueno, esan duzu lehen kirolariek eta bar, baina politikoak, hemen die. Kirolari ez direnak ere bai. Bueno, igual kirolariek izango egin dute, oiek ere zerbait, ez? Nik uste baiet. Lehendakariak ziurrengo du. Bai, itxuran ikusten zaie. 11 eta 12 sakea Pablo Berasaluzerena da. Pablo Berasaluze bigarrena. Berasaluze bigarrena bere aita zen, Jose Antonio. Askotan izan dugu atzelaria Enpresas Unidasen urte askotan. Iritsi ingo da, dejada, barruan potea, Urruti eskatzen ari zen bazpare, ara beste dejada ba Larunbe. Tanto egin dueno. Beste dejada orai berriz ere Mikelek.
Partido ikaragarria daiten, Entzun beharko ditu aldagelan, Larunbek. Gaur etorri aiz honean ere omena eta eure biziko partiduek gaur egin behar alboan. Urren aur jungoaiz dena bat pesten atzetik botai ez, da gaur ez galdu, tanto egin. Barrun izan da, hor eskatu du, baina barrun garbi izan da. Urruti badaz pare denak hor pilatuta zeuden eta ea epaile Andrea nahasten zen, baina ez da nahasi. 13 eta 11. Urrutiko etxea. Larunbe. Bueno, asko falta zaigu oraindik binakako txapelketarako, baina hau ari da. Bileteak erosten, Ba, nik esango nizuke, aurtengo txapelketan biletea fijoa daukela, Beraz. Eta ia parejare esango nizuke, Josetxo. Oina irienak bi urdin hauek. Bai, elkarrekin. Bai. Gainetik, Urruti nola pasa gainetik, luzea baita. Barru aldera. Urrutiko etxea. Ezkerrez Larunbe. Elitzateke, noa nahi rebikote txarra izan. Beste atzelariarekin jartzen badut ere ez, Torneoren bat jokatu dute aurten. Erki Pablo. Oso zabaldua zegoen, baina ez da asko deskuidatu. 12 eta 13. Lan asko, ari da egiten Pablo, ez dakit, luze egin berzaio partida. Partidu pelotakadak, ia lareunea garrimatzen nahi eta hindik 13 eta 12 akarri dituzte, Zer hartan, gero, minutaleko hauetan, partidak aurrera eginala, larruak eta pixka bat arrotuta gastatu egiten dira pilotak, eta orduan, tantoak luzatu ere egiten dira. Pelota betikoa, Josetxoan lurre ikutzen dunin, ez du abiadura ikartzen, hau behar da naina abiadura, eta orduan jokue errestu itea beti. Beraz aluzek, oso ondi bierritu Zabalaldera, 13. Zenbaki latzak ari zaizkigu, ari zaigu uzten Pablo, 10 baditu eginak. Pareja urdinen aurrelari eta atzelari tanto berdinek egin ditue, Bai. Bosna. Bost Olaizolak, bost Larunbek. Baina galdu ere bukaeran urdinek ez dute askorik galduko, orain bat dute galdua, baina bestek ere ez askorik, 3 bien artean. Erne Baiatu da, pelota zailea. Zabalera berriz eta Tanto egin duen, hori da kontrapausoan harrapatzea, ez bat, biak kontrapausoan harrapatzea. Lehenengo pelotaka da hori gantxo restatu dunin, hor Urrutin ikuste petzegoela, beharaina atento, Pabloke pelota zaile utzi diot oso, eta gero bigarrengo esker gantxo hori solagarri izan da. Biek lekuz kanpo harrapatu ditu hor Pablo utzi, eta oso kanpora atea berra izan du, ondoren berriz, barrukaldea dikustela biek, Biak barren aldera eta berriz ere Zabalera ederki. Eta hor, bai, bata bestearen zain, lan handiak behar zituen Urrutik pilota hori harrapatzeko, lan ere bai egia da, hor Pablo aurrean zeukala eta nahi duzun guzia, baina ikaragarri zaila zen. 14 eta 13 aurre hartuta berriz ere Olaizola eta Larunbe. Bilboko Bizkaia pilotalekutik ari gatzaizkizue. Zuzenean Pabloren azkeneko partida da. Ala ote da. Bai, nik uste. Tomabikoa eta ia korapilo bat egin zuen hor. Izangoekin, baina iritsi egin da. Hori ez zitzaion gustatuko. Ez dela hor nik uste eta Aimarreko haindikene martxa bat o bi gehiago baditula, Bai, baina horiek ja grazi gehiagi ziote egingo lago tanto bat egitea.
Ezkerrez Larunbe. Urrutiko Etxea. Ea, hauei eusten ikasi behar da, Mikel. Ondo, hor kurutzatu aurrelariei kendu indio pelota, eta hortik nahikoa da. Ez dauke zertan goiko txapa aurkitzen ibili beharrik, eta izango ditu pelota hobeagoak gero. Ederki. Ea orain, altura pixka bat. Eta eman. Ederki. Eman, pelotai. Partia handia egiten ari da. Ezkerrez. Eskuinez, Urruti. Ongi sartu pilota eskuan. Lana ere asko ari da egiten, Urruti. Pablo baino asko zere pilota kada gehiago jodu. 130 bat izanen ditu, eta Pablo 70ean dago. Pablo ez da izan beti jokuen gehiegi sartzeko pelotari, oin sartu izan da nien bukatzeko, Erdia sartu ederki hemen datoratzera Kalaister Kalarunbe. Etzeo gaizki motel. Gainean, uste hobe, uste hobe. 14. Da behin ezker paretori altura egokian harrapatu ezkero asko laguntzen dizu, eta ikaragarri zabaltzen da pilota, hemen ikusiko da berriz barruan geratu da zen, eta hor abiatu da, baina alpera 14 gorriek, beste 14 urdinek. Berasaluze sakerako konzentrazioan. Oso luzea sakea. Atera indu. Urrutiko Etxea. Zabalaldera, toki txarra. Ondo muitu da, kantxan ondo kolokatu. Urrutiko Etxea. Zazpi txerditik. Seigarnetik Mikel. Beste Mikel toki berean. Ezkerrean ongi sartu. Eskuinka ona. Oso ona eskuinka da. Barrualdera. Ormabiko luzea. Ederra. Ondo ajustatu, txapa gainen. 15 eta 14 eskutik atera orduko ikusi dugu. Ia ezinezkoa gertatuko zitzaiola Pablori hori altxatzea. Josetxo, hemen da Pabloren laguna, herritarra gainera, eta kirolaria handia izan dagoa, Marino Lejarreta. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, gaur ona etorri behar zan, bai edo bai? Bai, beharrezko zan, eta hemen gaude. Eta partido oso politia ikusten gari, ekilibratua, eta, gauza politia ikusten. Ni uste dut Pablito da bilela pizkat barrizketan, eta, nozbeinka ikusten dugu jokaldi berezizek beren markako. Eta utzingo du, Nik uste dut baietz, tokatu da, egun baten tokatu egin da, eta nik uste dut momentu honien, bintzete ikustuzunien momentu bat, berandu ez da utzi behar da, harina goizti hobeto izaten da, gero beti jentien pentsatu zunien, ondo joatzen ibilia zen, da zetan itxiguan, igoin egun joatzen monon gazen, eta niztat hori momentu oso politi izaten dela, eta beti ikuikie aukerie, posible aurrera tiretzeko eta erretiratu momentuen hori importante dela. Gaur, Marino, gainera, zure oso gustoko karrera izan da, Lombardiako giroa, eta ura ikusi gabe frontoria etorri zea? Bai, danazlik egin je. Gero tokatuek Pabliton jaie, Pabliton, despedida, eta, bezkaritza lagunen artien eta bar, eta gero, partidura etortzi, eta Lombardia, bigarren planuen gatudek. Eskerrik asko. Bale, zorregatik.
Pabloren lagunak, Marinok Lombardiako karrera ikusi gabe utzi eta Paco Genovesek bodara iritsiko Boda dela. jongo dala esan du, baina igual... Berandu iristen bada ere. Berandu iristen bada ere. Elizetik pasa gabe. 15 txokoan egindako pilota zehatza, goxo, bere markakoa izan du. Aipatu du bere marka orain Marinok eta jokaldi hau bai izan duela oso bere fabrikakoa. Zeinen ederki uzten duen pilota hor. Hilda, hor Urkulu jauna, bere emaztearekin. Eta ez dakit hor bertan ez otezen gainera Bizkaiko diputatu nagusia ere. Unai Rementeria. Azkar mugitu zaigu kamera, baina hala, iruditu zait. Bueno, partiduko azkeneko txampan sartu behar. Azkeneko txampa, bigarren atzeden aldi luzeren ondoren izaten da orain, baina bai, behin 15 jarri ezkero, hemendik aurrera broma gutxi. Beraz aluze. Eta Lombardia aipatu dut, Josetxo hain zuten ere Marino beti esaten zuelako oso gustoko eta bera izan da, han podiuma zapaldu duen Euskaldun bakarra. 87an, 3. izan zen. Sotamano ikusgarria. Aiatzen da. Eta Aiatu pelota. Aimarrek ere bai. Zabalean deja da harrapatu bigarrenean. Bigarrenean garbi. Bigarrenean 16 eta 15. Azte lanak orain ere larun berena ikusgarria izan da. Ikaragarri izan da. Jendea zuti. Aimar berak ere, luzatu ederra eman dio, hor pilota hori jasotzeko, baina gero berriz ere Pablorentzat oso eskuan geratu. Eta hor, aurreneko aukeran, ez dizu bukatuko, baina bigarrenean bai. Pasatako pilota goitik. Eta frontisen sartu. Eta da hortxe bertan, eta bigarrenean harrapatu. Aurre hartuta orain Pablo eta Urruti. Beraz aluze. Golea barru aldera, baina ezin kendu. 17 eta 15. Bazekien berak ze arrisku zuen horrela erantzuteak ezpadiot kentzen. Gero laizterkaldiak alperrikakoak izanen ditu. Bai, hor boleaz... Ezker horman sartzen saiatu da, baina ez du sartu. Eta gero hor jak Pablo Gorrestu barkatzen. Karagarri ondo kurutzatu dio eta inungo aukera ikabe. Niri oraindik urdina iruditzen zaipa partida. Badakit pilotaleku osoari galdetu ez diotan gorria esanen dutela. Aimarre jokun gehiago sartu beharko luke eta beste Aimar bat ikusiko beharko luke partidu hau gorri urdin izateko. Jokun pixu guztie... Larunbek darama, azkeneko zati luze xamarrean bai, Daia partidu guztina bai, Urruti. Larunbe zazpiarren kuadrotik. Pilotaka da ona da, han izan dezake zerbait orain Aimarrek. Horrela zaila. Berriz Larunbe, ondo indarrez orain, eta txapapera Pabloren ezkera bai. Urruti sartu da, ia lautik eta ikututako pelota zan, bai, eta ustekabean harrapatu nahi izan gaitu, eta harrapatu ere, iai harrapatu gaitu, baina zaila baita hortik. 14 egindako amazki, 14, Hor Iñaki Artola, entzun dugu, ikusire bai, Xabi Anduezarekin, pozik dagola, nola doakion, rehabilitazioa, ebakuntza txiki horren ondoren. Bai, da haure lauteritik kanpora geratu da. Hori da. Beste utzune garrantzitsu, baita ere. Alaxe duzu, errasti. Ordoa bila, Olaizola. Gantxoi karagarria. Guztak min hartuko geta. Ze angulo harrapatu du. Amazazpina. Goiti behera, ze angulo, Ikaragarria izan da. Ikaragarria. Frontiseko txapa hortan 2 zentimetro barrun, eta eskuiko hontan beste 2,
Goiti bera jota ezinezkoa. Ikusi ote diteke berriz. Sakearekin behartu aurrena. Sake ona zen, Hor eskubi sartu da, baina ezin kendu. Begira, Eta goiti gero- behera. Gero, Pablo ezkutatu, aiatuko dek, ez begira, noa jundan pelota, Amazazpina. Olaizola sakerako prestatzen, jendeak Pablo. Eskuinez Urruti Zabalaldera, Arunbe prest. Erne, emezortzi eta amazazpi. Partiduko pelota bakarra, oantxe galdu du. Oraintxe galdu du bere aurrenekoa Mikel Arunbek, emezortzi eta amazazpi. Alturan arriskuak hartu nahi izan ditu. Eska bat eransi ere eginen zuen. Ezkerreratuago ere, berak nahi baino geixiago atera baitzaio. Tanto bakarraren aldea gorrientzat, bigarren eserialdi honetan, 18 eta 17, oraintxe gatoz, Bizkaia pilotalekutik. Hemezortzi eta 17, Pablo Berasaluze eta Urrutiko Etxea aurretik. Hirugarren minutua oraintxe bete da. Tartetxo honetan, Neymarrek eta erabili dituzten pilotak jaso, epaileak. Eta hor duzue jokatzekoa Pabloren aurrekoa eskatu dute eta horixe omen da. 18 eta 17. Oraindik ere urdina ikusten du nik errasti. Ni duda asko dauzket. Bai, Bai. Berasaluze sakatzailea izan da beti, Trebea, Erne, luzean erabaki du orain, bolea, gainean da, Urrutik, atzera, potean dator Larunbe, eutsi, zabaldu, erori egintzaio, Aimar Bera, ez da idea hona izan, kanpora, 18, ez du pilota jeitsi. Ez du jetxi hortxe izan du, akatsa hortxe izan du. Jota jetxi bazun tanto ingo zuen, baina jota oso arroatea zaio, eta horreatik enjuntzaio azkenen hemen taulatara. Bai, lehen ikusi egurlako jokaldi bat oso zehatza, baina zehaztasuna batez ere errastik azpimarratzen duen hortatik dator. Aurrena pilota jeitsi egin behar duzu, frontiseko txapan, bestela, saietzetik jota, denbora asko, Bai, dauka pilota galde egiteko. Da oso zabalen jodu gaina eta 18, Olaizola, Lauterdian egin potea, goitik atera. Ezkerrez Urruti, potean Goizuetarra, Lauterditik. Larunbe, gainera etorri zaio, baina ikaragarri ongi moldatu da. Ondo eta errez. Ea orain, berriz ere bikain. Urrutiko Etxea. Eskuinez Larunbe ere. Txokoan, harrapatu Aimarrek. Tartea. Urruti, berria sartu ongi atzeratu du. Hemen da Larunbe, pilota zaila da, baina atera egin du. Pablo, txokoan. 19 eta 18. 15 tantoa egiten duna. Bai. Bikaina izan da, hor ezkerra irez, Zabalaldeko autua egin du, Aimarre pausoa eginarazi eta gero alperrik izan. Bai, eta gero horrea berta jundare ia ezinezkoa izan zen. Oso hain zehatz ondo eta gehatu du. zorrotz egiten baitu jokaldi hori. Baina, bazen meritu hor, Urrutiko Etxearen azkeneko eskuinkadan ere, Bai, eta gero Larunbeke ondo, hortik enetzeon ze gehioitek. Asko zer Berito guztie Pablitona izan da, 19 eta 18. Venga beste pixka bat, ere esan dio Aimarrek. Larunberi, venga beste pixka bat gazte.
Badakit gauzak prestatu behar izaten direla, baina partida pilpilean dagoela, hasten direnean, kontrakantxan, atzera eta aurrera, mikrofono probak egiten eta zutan jartzen naiz errezi. Bai. Aimar bera, Larunberi begira zegoen, baina berak erabaki du sartzea. Mikel Larunbe, 7. ongi. Urrutiko etxea. Laburxeago darabil pilota azken aldiontan Larunbek. Kearen lanak ere izanen dira honezkero. Zabaldu. Goitik. Keinu, urruti, gerria sartu atzera, hemen dator Larunbe pilota ikaragarri zaila, atera, baina orain bestea zain. Eta bukatu, Pablo. 20 eta 18. 16. Pablok bukatua. 4 besterik ez ditu galdu. Eta Aimarrek bai, tanto honek egin ditu, baina erdiak 8. Egia da, galdu bakarra egin duela, eta Larunbek ere bakarra, eta Larunbek asko lagundu eta 5 ere egin dituela, baina gelditzen zaizkion Laurak egin beharko lituzke Aimarrek orain. Berak egin gainera, Bestela... Bai, berak egin beharko lituzke. Bueno, ez dakit. Gaur jaia hundiba da, Josetxo, eta dana batea juten da. Irabazi ezkero, jai handiagoa. Horregatik. Berasaluze, Laut erdian eginen du potea. Ezkerra idez sartu, baina hor Alperri da. Alperri iritsi egingo da. Dejada zabalean, iritsi. Dejada, iritsi egingo da. Horrea ez. Lehen egin ditu bitanto dejadaz Larumek, oraingoan Altuxa marratera zaio eta Urruti zain zeukan. Oraingoan oso zain zeukan, ja, ez zuen nahi, olako jokaldirik egitea, eta garbi ikusi dio. 21 eta 18. Hortxe Mikel Burumakur Aimarren aurrean. Larunbe, aia. Pelota zaila harrapatu du, oso zaila ere. Ero aliatu eta indarra sartu dio pelotari. Eman egin dio Katza eta pilotak. Ies egin dio Aimarri. Asko saiatu den arren. Berasaluzek bere azkeneko sakea izanen du. Bere ibilbide profesionalea, bueltarik ez bada. Begira, ze txalotxaparra, zutik. Oio ipurdia jartzen zaizu, Josetxo. Sotamano Aimar, ezkerrez txokoan utzi, hemen txebukatu da partida. 22 eta 18. Pablo Berasaluzek eta Urrutiko etxeak irabazi dute Olaizola eta Larunberen aurka. 520 pilotaka da jo ondoren. Partida polita, erremate askokoa. Eta bere gogor puntua ere izan duena. Ez Bart jokatu zuten bezain gogorra. 7 pilotaka jo zituzten atzo Aimarrek eta Urrutik eta Zabalak eta Aretxabaletak. 22 eta 18. Hortxe da azkeneko tantoa, ea lehen bailen. Hemengo funtzioak eta komediak hasi aurretik harrapatu genezakeen Pablo Berasaluze, Xabi Andueza saiatuko da. Eta berarekin bi hitz egin nahi dituzke. Hemengo pesta eta hemengo agurra hasi aurretik. Dena pres baitago, argiak itzali nahi dituzte. Eta gero opariak emateko eta pres daude. Pabloren Ilobak eta Bizkaiko Federazioa eta Nafarrokoa eta beste zenbait. Eta argiak itzali dituzte eta
ez da egit, honezkero jakinen dute, arduradunek ere, argirik gabe ez da irudirik. Hementxe dira partidak utzi dizkigun zenbakiak. Berasaluzek 17 tanto egin ditu, 4 galdu. Olaizolak 8 egin, 1 galdu. Forma biko bat egin du Berasaluzek. Dejadaz, Pablo 1. Zirriztaz edo txapangainan moztuak edo Berasaluze 1, Olaizola 2. Airez 14 Pablok, 6 Aimarrek. Urrutikoetxeak 3 tanto egin, pilota bakarra galdu, Larunbe 5 egin eta bakarra galdu. Atzelarien lana ere bikaina. Urrutikoetxeak 2 atzean egin ditu, Larunbek atzean 3 eta Dejadaz aurrean 2. 520 pilotaka da lanik gehien, Urrutikoetxeak 161 eta azkeneko partidan zenbaki borobila atera du Pablo, 100 pilotaka da jo ditu. Eta Xabi Andueza nik uste pres dela Ugandik urruti xamar, baina Pablorekin hitz egiteko moduan 64 minutu. 64 minutu, ia 65 minutu. 22 eta 18. Pilotalekuan hemen Bizkaian, argiak itzali egin dituzte, eta ez dakit, gu dantzan hastea edo zer nahi duten jokin. Ik soinua jo eta nik dantza egin. Bueno, deneako pres geudek. Mikrofonoa piztu da, horrek esan nahi du Xabi Anduezak baduela indarra, argindarra, bere indarran ez genuen zalantzarik. Zarata Beñepein sartu zaigu. Eta ez dakit berarekin hitz egiteko moduan izanen garen. Minutu batzuk baditu oraindik aurretik, baina ez dakit honela egoteak ere ez du merezi. Bai, entzuten dizut, nahi duzunean, Xabi. Gune batetik bestera hemen prestatzen ari gara, kamara kontuak eta hemen barruan egin behar dugu elkarrizketa, ikusten duzuenez, denek ikusten dutenez, frontoian ez dago pilotalekuan ez dago lako argirik, eta uste dut orain bai prest izango garela, hemen dugu gure ondoan Pablo, ondo entzuten da ez da, Josetxo? Oso ongi entzuten dugu. Berarekin hitz egiteko aukera izango dugu, hementxe da, lehenengo Pablo, bueno, zorionak, ez dakit zergatik, gaurko partiduatik, denegatik, amestutako agurra izan da, ez, pentsatzen dut, pilotalekua goitik bera mukuru beteta, emozio handiko partida eta garaipena, dana. Ba, egazan partidua, zilike hobeto amaitu, ez, azkeneko partidua frontoia beteta, jente dana nerekin, egazan, ikaragarra izan da, eta, bueno, nik uste nahiko partida txukuna indotela, eta egia esan oso gustora noaz. Uste dut, 16 tantu egin dituzula, 16 edo 17 bukatutako, eta lehen Josetxok esan du, egun pilotaka da, azken partiduan, zenbaki borobilak. Bai, bueno, nik uste Mikelek kriston partia jogatu dula, asko lagundu dit, eta, bueno, nahiko pelota hartu dut, eta, bueno, horrean, nahiko asmatu dut, eta, bueno, egia esan, oso posik, ez. Ze sentitzen da horre Bizkaia pilotalekua jendea danak zutik esan behar nuen, tanto bukatutakoan, ez aurretik ere, sake egin behartzen nuenean, jendea zutik dagoeneko. Ba, ikaragarri izan da, ez zinlike esplikau. Ze, bueno, beti erongo dut, bizi guztian eukiko do rekordo hau, eta, bueno, bai, hemen egondan afizioa, etxetan egongo dana. Niretzako oso importantea izan da nire karrera guztian, eta egia esan, oso eskertutan hau, denei ez. 18 urte terdi, gora berak ere izan dituzu zure karreran, baina gauza onak, bilbide bikaina burutu duzu azkenean. Bai, egia esan, nik uste danetik ukindotela, bai momentu txarrak, bai onak, baina, azkenean, honekin geratzen az, eta, niretzako nik uste dut, karrera nahiko polita indotela, ez. Zer datorkizu orain gogora, burura edo? Aita, ez, nik uste aita, niretzako bera izan da importantena, eta, berari eskaintzen diotez, da, momentu danari. Besarka da hundi bat, denon partez, eskerrik asko eta zorionak, Pablo, benetan. Eskerrik asko.
Besarka da hundi bat, ongi esan du Xabi Erranduezak. Besarka da hundia Pablori. Unkitu egiten da beti, aitaren izena esan hutsarekin unkintzen da. Esan hutsarekin unkitzen da, bere ala. Lasai zegoela ematen du, baina aita aipatzen duenean beti unkigarri izaten da. Unkitu egiten da. Bueno, eta hemen Jurretako pilota eskolako mutikoak atera dira. Eta bestearek esaten zuen bezala txerrenda luzea. Bueno, hau denak baldin badiltze pelota eskolan. Norbait aterako da. Norbait ateatzeko Etzeo aukera bildurrik badaude. hemen errasti, etzeo bildurrik. Eta Manu Zubillaga eta Jolanda Altzola hor daude, kantxa erdian. Eta, bueno, argi pixka bat daukagu. Esan diegu, argirik abezta telebistarik, Argi pixka bat behin jarri beharko duzu, bestela alperrik ageituk hemen. Ibai Zabala. Ibai Zabala dantzan ikusi beharko dugu. Ibai Zabala atzo partida luz eta gogorra izan zuen, hemen sentitu dugu lehen, ariketa batzuk egiten. Eta ea ze trebezi erakusten duen Ibaik dantzan. Ziur baietz, Josetxo, trebezia izango duela, bai. Bueno, ausartu baldin bada, ez? Bai. Lotxatan geratuko betzen, ausartuko. Ibiliko zen gaztetan, edo dantzari, edo zerbait. Bueno, Ibai prestatzen ari den bitartean Pablo deitu dute. Aurreskulariak ez du antzatuko. Pablo agertzen ezpada. Hemen da Pablo haundia. Ez da pilotari luzea, naiz eta abizena hori izan. Baina luze, baina haundia. Haundia. Laun haundia, batez ere. Bueno, bera prest eta dantzari ere bai. Soinua jotzeko norbait behar badute hemen dago errasti. Ausartuko alitzeke bai. Hainbeste jenderen aurrera bai izona. Jendea gaina berotu ite hauta. Bueno, isi gaite zen. Errespetua, hori da. Bueno, dantza egin dio ore dantza aurreskua Ibai Zabalak Pablori eta ez dut ondi xamarra ere bai sartu dio, Ez zuela utziko. Besarka makina bai asotzeko da gaurko egunean. Bai, gaurko egune oso berezi izango du bai. Bueno, megafonia edo zen gailuetatik, ari dira orain. Aurrekoa gogoratzen, Pabloren aitona, pilotaria, Mailabiako txikia, txikito Mailabia. Pablo bera saluze Zabala zen ura ere. Hau bezala xen. Arek seme pilotariak izan zituen bat baino gehiago. Eta Pabloren aita tarteko. Jose Antonio bera saluze. Eta Pablo. Ia 19 urtez profesionaletan aritu dena. Eta ilobak atera zaizki orain. Loreak ematera, loreak eta musuak eta eskerrona azkenean. Bueno, polita, errasti.
Oso politia. Biguntzen ari gaituk. Bai, biguntzen ari gara. Biguntzen ari gaituk. Bueno, bitartean prestatzen ari dira hemen Bizkaiako Federazioaren izenean Carmelo Ariznabarreta daukagu aurrean eta badu opari bat Carmelok, badakizue Carmelo Bizkaiko Federazioan buru dela orain, bera da presidentea. Hasi berria lan horretan Carmelo, eta Carmelo aritu da Pabloren aurka behin baino gehiagotan, askotan. Eta, bueno, horre kuadro bat edo eman nahi dio. Eta gero Nafarroako Federazioaren izenean aterako da David Martin. Nafarroan ere asko maite dute Pablo. Labriten oso bertako senetzat dute, oso kutxuna. Ana, adupatu dago. Eta gero Euskaltel etxeak Nerea Lapurdu bere izenean zerbait eman nahi dio. Asegartzeren izenean ere Pedro García eta Carlos Arguiñan omen daude prest. Eta gero Bizkaiako Diputazioaren izenean diputatu nagusiak Unai Rementeria jaunak emanen dio oparia. Eta honekin itxiko da. Ez dakit denak sartzeko modurik izanen du, nola nahi ere Inigo Urreaga Mendiola gure realizatzaileak eten beharko du, eten behar duenean, beraz, bitartean jarra egingo du. Minutu bat geratzen omen zaigu, esan dit orain Inigok, hortxe da oparia Nafarroako Federazioaren izenean eta La Navarra etxearen izenean. Bueno, Navarra beti hemen egon izan da pelotakin, Bai. Haren dela 18 urte terdia hasi zen, da ordurako La Navarra etxea pilota profesionalaren babesle zen. Eta orain Euskaltelen izenean, eta gero, esan bezala, Asegartzeren izenean, Pedro García eta Carlos Arguiña, no? Daude gure onduan, Zai, prest, eta gero Unai Rementeria, diputatu nagusia Bizkaiaren izenean, Foru Diputazioaren izenean noski. Eta guri segundu batzu besterik etzaizkigu geratzen, beraz, agur eta nahi duzuen arte. Ongi bizi, Pablo. Aio, arratsalde. Agur denoi. Pablo Bergarako frontoian hasi zen, 18 urte Asegartzeko kamisetarekin ibili da, eta gaur enpresako representante bezala Pedro García eta Carlos Arguiñanok horregarre bat emango diote. En representación de la Diputación Foral de Vizcaya, el diputado general Unai Rementeria entregará un valioso y especial recuerdo a Pablo Berasaluce. Pozik egoteko moduan zaude, Pablo. Decía que Pablo se tiene que sentir como en las nubes. Pero ahora queremos escuchar sus palabras. Berbaren, Pabloren hitzak, bere berbak entzun nahi ditugu. Omenaldi berezi honetan, zaleok gaude denok Pablon berbak entzuteko. Eta bere emungotzat zer esaten duen gaurko omenaldia, da bere giroa,
eta partidu batek, abertz esaten dauen. Zer? Esaten duen partidu batek, gaurko omenaldien. Hola, arratsaldeon. Bueno, egia esan, ez daukat hitzik ez. Niretzako gaur egun oso handia izan da. Zueri esker, pelota lekua horrela ikusita, beteta, ikaragarria izan da. Eta urte guzti hauetan asko bultzatu nauzue. Eta bihot eskerrik asko hemen zaudeten denoi, etxetan zaudeten denoi, eskerrik asko bihotzez denoi. Pablo, hasta ahora ha sido catalogado en los frontones como el artista. Y yo te pregunto, ¿y desde mañana en adelante qué? Bueno, pues la verdad que Asegarce pues, me ha dicho para quedarme a la empresa. Estoy muy agradecido a la empresa, a los técnicos, a todos los compañeros. Y la verdad que para mí seguir vinculado en Asegarce era lo más bonito que me podía pasar. Y me han dado la oportunidad y la verdad que muchas gracias. Oso ondo, Pablo. En nombre de toda la afición peletosale, solo nos queda agradecer a Pablo todos esos momentos bonitos que nos ha hecho vivir. Por último, le volvemos a agradecer, pero esta vez con el aplauso más fuerte que podemos, a Pablo todos estos años. Eskerrik asko, Pablo. Benetan, da bihotzetik, eskerrik asko, Pablo.